Oiko argazki kameraren eta argazki kamera digitalaren artean, itxuraren aldetik bederen ez dago ezberdintasun handirik. Kaxa, objektiboa, diafragmaren irekidura eta obturadorearen lastertasuna hautatzeko aginteak eta kliska egiteko giltza. Elementu berdinak antzeko tokietan kokatuak. Euren portaera eta erabilera batean zein bestean oso antzekoak dira. Zer du bada berezirik argazki kamera digitalak? Ba, ez duela pelikularik erabiltzen. Beraz, ez da prozesu kimikorik behar argazkiak gauzatzeko. Nola egiten ditu orduan? Ikus dezagun urratxe zurratx. Argazki kamera digitalek badute gauza bat aztertzea merezi duena zoom elektronikoa. Orain arte, zoom optikoa nola dabilen eta zer nolako aukerak eskaintzen dituen ikusi dugu. Zoom elektronikoa irudia gehiagoa unditzea albidetzen duen funtzioa da. Baina kontuz, haunditze hori argazki kameraren zirkuituek egiten dute zoom optikoak bidaltzen dien irudia elektronikaren bidez haundituz. Horren ondorioz, emaitza nahikoa eskasa izaten da. Irudia egi ateratzen baita, zehaztasun gabeko irudia aurkeztuz. irudi digitalari gertu-gertutik behatzen badiogu, kuadro txiki-txikiz osatua dagoela ikusiko dugu. Kuadro horiei piksel deitzen zaie. Irudiak zenbat eta piksel gehiago daukan, orduan eta kalitatea handiagoa izango du. CCD matrizea izeneko mekanismoa arduratzen da argazki kameraren objektiboan barna sartzen den irudia, irudi digital bilakatzen. Matrize bakoitza, argiari sentikor diren puntu kopuru jakin batez osatua dago. Horietako puntu bakoitzak irudian piksel bana sortzen du. Kalitatez eskasagoak diren argazki kamerek CCD matrize bakarra izaten dute. Bertan dauzka modu ordenatuan kokaturik kolore primarioi, gorriari, berdeari eta urdinari dagozkien sentsore sentikorrak. Egia esan, sentsoreak denak berdinak dira. Kontua da, bakoitzari aurrean argi iragazki egokia kokatu zaiola, kolore primarioetako bat baino ez jasotzeko. Kalitatez, hobeak diren argazki kamerek, iru CCD matrize daramate. mate. Izpilu eta argi iragazki bidez banatzen dituzte argiaren iru kolore primarioak. Jakina, hauesek dira argazki kamera garestienak eta kalitate onena eskaintzen dutenak. Argazki kamera digitalen arloan bi eratako bisoreak aurki daitezke, optikoak eta LCD-ak. Argazki kamera digitalen bisore optikoak oiko argazki kamerarenak bezalakoak dira. Reflexerakoak izan daitezke, atera nahi den irudia, pelikulan impresionatuko den bezala ikustea ahalbidetzen dutenak, edo bestelakoak. LCD bizorea kristal likidozko pantaila bat da. Bertan, argazki kamerak hartzen ari den irudi bera ikus daiteke. Horrela, argazkian aterako diren argiak eta koloreak ikus daitezke argazkia atera baino lehen. Horrezaz gain, argazkia atera eta gero, emaitza pantallan bertan ikusi ahal izango dugu, gorde, ezabatu edo errepikatu nahi dugun erabakitzeko. Bi eratako bisoreak dauzkaten argazki kamerak dira, abantalla gehien eskaintzen dutenak. Bisore optikoaz, energiarik xautu gabe atera ditzakegu argazkiak, eta behar beharrezkoa denerako, hortxe daukagu LCD bisorea. Atera nahi dugun argazkiaren kuadroa, fokatzeko gunea, diafragmaren irekidura eta obturadorearen lastertasuna erabaki ditugunean, kliska egingo dugu. Orduan, irudiak onelako bidea egiten du. Lehenengo, CCD matrizetan dauden sentsoreen bidez, seinale elektroniko bilakatzen da. Ondoren, seinale hori prozesadore batek komprimatu egiten du. Bukatzeko, irudi biltegian gordetzen da. Biltegia oroar disketea izaten da edota sartu eta atera egin daitekeen memoria txartela. Biltegia bete denean atera egin daiteke beste batez ordezkatzeko. Bai disketeak, bai memoria txartelak ustu eta bete egin daitezke nahi adina aldiz. Argazki kamera egileek Argazki kamerak erabiltzen dituen diskete naiz memoria txartelei buruzko informazioa eman ohi dute, bai zenbateko memoria daukaten, bai zenbat argazki biltzeko gai diren jakiteko. Esaterako, ama megabaiteko txartela duen argazki kamera batek, kalitatea handiko zazpi argazki hartzen ditu, eta kalitate urriko eun eta gehi. Oiko argazki kamerez mintzatu garenean, esan dugu, merkatuan hainbat euskarritako negatiboak aurki daitezkeela. Hogeita milimetrokoak, irurogei bider larogeita milimetrokoak, eta abar. Eta kalitatea eta argazkiak haunditzeko aukerak negatiboaren araberakoak direla ere esan dugu. Argazkilaritza digitalak aukera berberak eskaintzen ditu, baina beste parametro batzuk hartzen ditu kontuan argazki kameraren CCDA osatzen duen piksel kopuruari bere izmena deritzo. Pikselak oiko argazkietan zilargatzek sortzen dituzten bikorren balio bera dute. Horregatik, CCDak zenbat eta piksel gehiago daukan, orduan eta bere handiagoa eta hobea izango du, bikor txikiagoko argazkiak lortzea ahalbidetuko baitu argazki kamera digitalen katalgoetan era honetako datuak aurki daitezke. Zazpieun eta irurogeita sortzi bider, bosteun eta irurogeita amasei pixeleko irudia. Honek zera esan nahi du. Argazki kamerak goreneko bereizmenean izmenean zazpieun eta irurogeita sortzi pixeleko luzera eta bosteun eta irurogeita amasei pixeleko zabalera duten irudiak ditzakela. Bereizmenaz, ari garela, zera gehitu behar dugu. Mila eta hogeita lau bider zazpieun eta irurogeita sortzi pikseleko bereizmena, aski da web izeneko horrialde elektronikoetan, naiz katalogoetan, argazkiak ezartzeko. Argazki haundiak edo aldizkarietako azaletakoak egiteko berriz, gutxienez mila bider 2000 berreun eta berrogeita amar pikseleko bereizmena behar da. Argazki kamera digital gehienek, hainbat argazki kalitate aukeratzea albidetzen dute. Katalogoetan argi adierazten da. Esaterako, irureun da hogei, bider berreun da berrogei pikseleko irudia, edo zeireun eta berrogei, bider laureun eta laurogei pikselekoa. Honek, zera esan nahi du, argazkiak bi bereizmenetan egin ditzakegula. Egin ditugun argazkiak ikustea baino etzaigu falta. Horretarako ordenagailura joko dugu. Gure argazkiak ordenagailuan sartzeko, argazki kamerarekin batera saldu diguten kableaz baliatuko gara. Ala ere, badira argazki txartelak irakurtzen dituzten gailuak. Bietako edozein sistema erabiliz sartuko ditugu irudiak ordenagailuan. Pantailara ekarri ditugun irudiei aldaketa edo ukituren bat egin nahi izan ezkero, horretarako bereziki diseinaturiko programa behar dugu. Gaur egun, amaika programa daude merkatuan argazkiak ukitzea albidetzen dutenak. Ez ditugu hemen zerrendatuko. Hori bai, programa eskuratu baino lehen beharrak aztertzea proposatzen dizuet. Irudi digitala modu askotan gorde daiteke ordenagailuan. Gehien erabiltzen diren euskarriak hauexek dira. TIF, BMP, GIF, JPEG eta MPEG. Bakoitzak bere abantailak eta bere desegokitasunak dauzka. Hori bai, den denak ikus daitezke argazkiak ukitzeko programetan. Archibo grafikoaren kalitatea mugatzen duen beste faktore bat, kolore kopurua da. Hau da, irudia pantailaratzeko erabiltzen duen kolore kopurua. Artxibo batzuek, xumeenek, amasei kolore baino ez daukate. Argazki batzuk, berreun eta berrogeita amasei koloreko paletaz pantailaratuta kalitate honekoak irudituko zaizkigu. Baina, amasei milioi koloreko paleta duen artxiboak ematen duen kalitatearekin alderatzen baditugu, ziur aski iritzi zaldatuko dugu. Bukatzeko, gogoratu nahi dizuet, irudi batek zenbat eta kalitatea handiagoa daukan, hau da, zenbat eta piksel gehiago daukan, eta paletak zenbat eta kolore gehiago daukan, orduan eta toki gehiago betetzen dutela biltegian